Hala, listo. Pues bukatu dezagun gai hau. Nahiko bagendu, orain nahiko bagendu gehiago atenuatzea. Ariketak egin behar ditugu, eta ariketa horietan eskatu behar dizuegu. Seinale interferentzia hau, hemen dagona, balio gabetzazue, bider 0,0 bat, adibidez. Jode, eta ikusi behar duzu honekin izen dela, orduan, erabili behar izan behar ditugu, orden altuko filtroak. Zazpiru, orden altuko filtroak. Orain arte ikusi dugun RC horretan, osagai aktiboa edo frekuentziaren mendekotasuna duena bakarra daukagu kapazitatea. Ideia izan ziteken adibidez, zer gertatuko zen, jartzen baldin baditugu, ideia bezala, bi filtro, RC, serien, RC, jarraian beste batekin, RC, hemen izango dituzke, seinale motelak pasatzen direla bietatik, zeren irabazpena bat da bietan, eta seinale azkarrak, pues, adibidez, eunerziokoa honek zati 10 eta honek zati 10 berriz. Osa, pagabitza gehiago atenuatzen. Bi osagai aktiboak edo frekuentziaren mendekotasuna dutenak. Ideia berdina lortu dezakegu bobinekin, bobinak serien jarrita eta hauek horrelaxe paraleloan, beste, bigarren mailako filtro bat izan ziteken horrelaxe, bobina bat, eta kondensador bat. Ez ditugu aztertu behar, Ez ditugu aztertu behar. Edo, beste bat, erabili dezakeguna, eta eriketetan eskatu behar dizuguna, izan behar da, hause. Zirkuito hau ez duzu ikasi beharrik, ere, baina ideia izango zen, bigarren mailako filtro aktibo bat izan behar dela, eta bere erantzuna horrentxe ikusi behar dugu hemen. Eta filtro hau izango zen, hause, a ber, ia buruz egiten dudan. Hemen, VI. VI. Hemen, frekuentzia bat, beste frekuentzia bat, hemen gure betiko operazional zoragarria, hemen amplifikatuta GDC horrekin, R2 eta R bat, irabazpena izateko bat gehi R2 zati R bat, eta orain, hemen kondensadore bat, ez dakit, orentxe jarriko izuet, eta hemen beste bat, onitzaino. Hau R3, hau R4, eta Z bat eta Z bi ez dakit zintzu diren, orentxe esango dizuet, Z bat, hau, filtro teoriekin aztertu dezakegu hau, eta honen ebakidura frekuentzia izango zan, kalkulatuko zan, moduntara. Lasai, horren txikusiko dugu erantzuna, garrantzitsuna hortxe arbelan izan behar dugu. Hemen, sistema honen irabazpena frekuentzia bajuentzat horren berdina. GDC honek sartzen diona. Operazionala zati aktibo horretan irabazpena horixe. Eta orain hemen, bi pare resistenzia eta kondensadore. Hemen, pare bat genituen, eta kalkulatzeko frekuentzia bakidura, pues hemendik bakantzen genuen. Filtro honetan, emaitza osoa, hausi izango zen. Bai, C bat, CC bat, edo R3 izango zen. Bai, C bat. Kondensadore hori, dago lotuta frekuentzia bakidurarekin horrelaxe. Zati erro bi, R3, FC, R3rekin, eta bigarren kondensadorea dago lotuta bakidura frekuentziarekin, bat zati erro bi, FC, R4. Lasai. Bai, jando jarri ditut. Garrantzitsuna, erantzuna. Koloreak. Zer erantzuna izan behar dute, adibidez, bigarren mailako filtro hauek? Hauxe. Frekuentzia bajutan, berdina. Irabazpena, bat. Irabazpenik ez badago, bat. Eta irabazpena baldin badago, pues GDC hemen, GDC. Onutzaino, ebakidura frekuentzia arte. Eta hortik aurrera, orain, atenuazioa hemendik hasita
malda handiago bat izan behar dugu. Adibidez, 200 hertzioko edo 100 hertzioko irabazpen hau hemen, asko ze txikiagoa izan behar da, kasu honetan. Kasu honetan, irabazpena, frekuentzia altuentzat, berriz, izan behar da. Irabazpena, frekuentzia bajukoa, eta hau bera, FZ zati F, zenbaki txiki badela, baina berbi. Hendik txikiago izan behar da, maldau asko ze handiago delako. Hemen 20 dezibelio hamarkada bakoitzeko erortzen zen, hemen 40 dezibelio hamarkada bakoitzeko. Posible izango zen ere, eta guk ez dugu ikusi behar nola egiten diren, orden altuagoko filtroak ere izatea. Eta beraien erantzuna izan behar da, honen antzekoa. Honen antzekoa, adibidez, hau izango zen bigarren ordenakoa, N berdin bi, hau izango zen lehen ordenakoa, N berdin bat, eta hirugarren ordenakoa izango zen oso antzeko berdina. Frekuentzia bajutan, ezerrez eta hortik aurrera malda asko zen handiagoa. Irabazpena oraindik handiago izateko. Hemen irabazpena izan behar da frekuentzia altuentzat, GDC, bider hau, zati F, eta orain ber iru. Ikusten duzu ordena hortxe dagoela, ber iru. Zenbaki oso txiki izan behar da, eta filtroa jarriko bagendu LT-Spaceko gure simulazio horretan, pues atenatuko genuke asko ze gehiago gure zarata. Fasearekin zer ikusia daukate orden hauek. Bueltatu aizetezen gorri hortara. Bigarren ordenako horretan, faseak orain egin behar duena da, pilatu egin behar dira. 80 gradoiek pilatu egin behar dira, orden bakoitzeko. Orduen, bigarren ordenakoak ailegatu behar da. Minus 180 gradotara. Horrelaxe. Dauzan gorriaz da. Erori behar da, bi hamarkada horietan. Erdian, kasu honetan, onutzaile batzen da. Hemen minus 40 austera. Eta orduan gorriaren fasea da horrelaxe. Eta berdearena, hirugarren ordenakoa izango zen, jeitsiko zen, minus 270. Baina, geratu zain pixka zakarra. Eta bi hamarkada horietan, eroriko zen, hemendik, erdira, horrelaxe. Horrelaxe. Hemen, minus 80 gradu izan behar ditugu, frekuentzia altutan. Hemen, ordena, minus 2 bider 80, berdin minus 180. Eta beste honetan, minus ordena, iru, bider 80, berdin, minus 270. Orduan, bale, ideia horixe, baina gauzak egiteko, hemen txedokagu gauza garrantzitsuenak. Batez ere, atenuazio formulatxo hauek, oso antzekoa direla, beraien artean. Eta fasea galdetzen badegul, ideia etxo hau segizango genuke. Filtro, orden altuko filtroak izango genituzke hemen. Parduen, gauzak argitzeko egin ditzagun ariketa pare bat. Sartu behar naiz miaulario. Eta egin ditzagun ariketa pare bat, zen hasieran arraroak egiten zaizkizu, Eta adibidez egin ditzagun 8. 8. horrikoa. Jaitsiko dut, momentu batean. Venga, ja. Venga, bai. Ariketa honetan ematen digute horrelaxeko erantzun bat. Irabazpenaren erantzuna, fasearen erantzuna, eta galdetzen digute, ze ordenakoa den, zein da ebakidura frekuentzia, sartzen baldin badira bi seinale mota nola atera behar diren, orden aztertu ezagun, bale? Azterketa batean sartu zen hau. Azterketa hitzarekin, begira esaten digute. Hau da, filtro honen irabazpenaren erantzuna.
tak, tak, eta ikusten dugu, bale, hemen nonbaiten ebakidura frekuentzia egon behar da, eta fasea ere erotzen dela minus 80 gradotara. Zerotik, fasea begira, zerotik minus 80, barkatu mitxe dago. Beraz, horrekin bakarrik, fasea minus 80era erortzen bada, badakigu orden batekoa dela. Hau izango zen, txuria. Hoxe galdetzen dute. Zein da filtro honen ordena? Pues lehen ordenakoa. Zein da filtro honen ebakidura frekuentzia? Zein da filtro honen ebakidura frekuentzia? Argi dago hementxe inguru hontan dagola. Hemen 0 gero jeisten dela, baina zehazki ebakidura frekuentzian 3 dezibelio erortzen dira. Orduan, hau baldin bada minus 5, 3 egongo dira erzio bat. 2 erzio, 3 erziotan. Zeren urrengoan ja 5 dira, 3 erzio. Izango zen, adibidez. Zer gehiago? Filtro hontara sartzen baldin bada 50 erzioko seinale bat, zer gertatu behar zaio? Begiratu beharko genuke. Ebakidura frekuentzia esan dugu dela 3 erzio. 50 erzio daude, 10, 20, 30, 40, hemen, 50. Pues ya está. Ebakidura frekuentzia hemen, 50 erziotan izan behar dugun irabazpena, izan behar dau dezibeliotan, ezak izen bat izango den, kalkulatu, hau dira 20 logaritmo. Beraz, horren inbertsoa egin, bat baino txikiagoko zenbaki aterako da, edo bestela era formula honekin atera zakegu. Hurbildu dezakegu. Badakigu ebakidura frekuentzia, ebakidura frekuentzia 3 erzio. Eta esaten dute, zer gertatu behar zaio? 50 erzioko seinale bati. Pues grafikoki ikusi dezakegu, edo erabili dezakegu formula. Ze irabazpena frekuentzia horretan, izan behar da. Hau, filtro hau aktiboa da. Begira, filtro hau ez da aktiboa, edo igual bufferra dauka, zeren irabazpen hau da bat. Beraz, irabazpenik ez dago, GDC izango zen bat. Eta irabazpen hau izango zen orain. FC, bueno, jarriko dut. FC, zati F. Berdin, bat, bide, 3. Bai? Zer da? 0 dezibelio da bat. Baten 20 dezibelio, 20 bider logaritmo da 0. Hementxe. Eta negatiboa da bat baino txikiagoak direla. Bai. Orduen 50 erzioko seinalea atenuatuko zen balio honengatik, ez dakizen badan. 3 zati 50. 0,06. Izango zen, irabazpena. Irabazpena hori, esaten digute, abiadurantako seinalea sartzen bada eta bere amplitudea baldin badau, nola atera behar da? Pues sartzen bada horrela, atera behar da hori 0,7 amplitudea bider amplitude horrekin. Atera behar da, atenatu behar du pila bat. Eta 1 erziokoa. Pues 1 erziokoa, frekuentzia denean 1 erzio, bat bider 3 zati 1. 0,03, ez? 0,03. Esaterako da 0,03 bider 0,3. Ez da, atenatu behar du pila bat. Eta 3 erzio baino motelagoak diren seinaleak ateratzen dira dauden bezala. LT Spaceen ikusi dugun bezala. Bale, orduan, ikusten duzu, galderak ez dira zaila, gauzak, kalkulorik ez ditugu egiten, baina gauzak argi egon beharko dira, ba? Beste bat, adibidez. Bat. Venga, hau lehengo gunean egin genuen, baina egin dezagun berriz. Venga, egin dezagun dena osotara. Teoria bezala hartu ditzagun ariketa hauek, zeren azalduta ez da nahiko izan behar. Hasi gaitezen garbitik, zerotik, problema huia. Industria sistema baten motor batek funtzionatzen duen temperaturare sensore bat daukagu. Ezaugarriak, pinpan, hauxe, gu behar duguna ze abiaduraz duen sensore horrek, gehienez erzio bat. Gehienezko maiztasuna, sensore hori aldatu behar da, gehienez erzio bateko
aldaketakin. Hori baina azkarrago ez da aldatu behar. Egon daiteke motelago, baina sensoraren frekuentzia maksimoa Fmax S edo nola jarri nion, hertzio bat. Vale. Motorraren kableten jasoteko interferentzia bat daukagu, kutsadura bat 200 hertziokoa. Bueno, hemen daukagu. Kutsadura daukagu. Beraz, jasotzen deguna da sensoraren tensio hori, gehi 0,2 BPFP interferentzia bat. LT Spacen hasieran egin dugun bezala. Eta bien astuta daude. Ezin dugu manatu. Ia zer esaten diguten. Diseinatzatu zerbait baliogabetzeko. Gutxienez, hau 10 aldiz. Osa, galdera berdinak egiteko beste modu bat. Diseinatu filtro bat, hau gutxienez baliogabetzeko 10 aldiz. Ba, ikusi dezagun, nia posible dan. Eta beste filtro bat 100 aldiz. Ai, joder. Hasi gaitezen hau ulertzen. Hemen, ariketa hauetan bakizu zer egin beharko duzuen lehen da bizi? Hauxe. Jarri abiaduraren ardatza. Zuek jartzazu hau hemen eta sartu datuak hemen. Eta gero filtroa ere hemen sartu behar dugu grafikokita. Vale? Sartu gauzak hemen. Zeren filtroa izan behar da. Irabazpenaren forma horiek hemen aritu berga sartzen. Vale? Sartzazu. Zer daukagu? FS hemen hertzio bat. Eta kutsadura 200. Hemen. 200 hertziotan. Orduan, vale. Ez dakigu zen bat balio gabetu behar dugun, baina diseinatu dezagun dakigun filtro bat. Egin dezagun lehen ordenako RC filtro bat. Aktibo izan gabe. Vale. Seinalearen frekuentzia hau baldin bada esan genuen irizpide bezala diseinatzea filtroaren ebakidura frekuentzia 10 aldiz FS. Berdin 10 hertzio. Hori bai, zeren 10 hertzioetan jartzen baldin badegu ebakidura frekuentzia, seinale hori pasatu da aldaketari gabe. LT Spacen ikusi duzuen bezala, beste kasu horretan. Orduen erantzuna izan behar da horrelaxe. Hemendik hasi behar da, erortzen, 20 dezibelio hamarkada bakoitzeko, edo hasi behar da erortzen, FC ez daki F. Vale, filtro hau egiten bat dugu, 200 hertziotan izan behar dugu irabazpen bat. 200 hertziotan izan behar da irabazpena bat, FS esan dugu 10, eta orain 200. Eta hau zenbat ateratzen zen? 0,0, markatu, 0,0, inbertut, 10 zati 200. 0,05. Diseinatzen baldin badegu filtro bat ikasi dugun bezala, egoera honetan, interferentzia honi balio gabatu behar dugu bider 0,05. Vale, ariketan eskatzen digute diseinatu filtro bat gutxienez 10 aldiz balio gabetzeko. Osa, eskatu digute gutxienez 0,1 balio gabetzea. Eta gu filtro honekin balio gabetzen dugu gehiago. Listo. Egin dugu lehen atal hau. Lehen atal hori erantzuteko nahikoa izango zen esatea. Diseinatu dugu lehen ordenako RC filtro bat, ebakidura frekuentzia honekin, eskatuko digute diseinatzea ere filtroa. Vale. BP RC esan dugu dela 10 hertzio. Hemen finkatzen badegu hau leheno bezala mikrofaradio batera. R nahikoa da 15,9 bat, 5 kilomio. Listo, diseinatuta. Da buffer batekin. Baina esaten digute, behar dugu oraindik gehiago balio gabetzea. 0,00 bat. Bider 0,00 bat balio gabetzea berdegu seinale hori. Eta filtro honekin hori daukagu. Behar dugu irabazpena txikiago izatea. Eta honekin izin dugu lortu. Egin beharko genukena da, igual, filtro hau onutzakarri, frekuentzia bekidura txikiago izan, maldamen egoteko, baina ordene fasea aldatu behar digu, hori ez dugu egin.
Hemen, bigarren atal hortan, erantzuna izan beharko zen. Orden altuagoko filtro bat behar dugu. Orduan, probatu dezagun, bigarren ordenakoa. Bigarren ordenakoaren erantzuna izan behar da. Hemen, 0 dezibelio. Hemen, hasi behar da erortzen, beste malda handiago batekin, bere balioa dala. Bat bider, FS zati F berbi. Eta orduen, 200 hertziotan, ikusi dezagun balio hautzen bada. G, 200 hertziotan, da, bat, GDC bat, ebakidura frekuentzia esan dugu 10, zati 200, berbi. Eta hori, pues, zenbaki txiki bat atena, berda? Ja, bai ez, además, zati 200, berbi. 0,0025. 0,0025. Osa, bigarren ordenako filtro bat erabilita, 200 hertzioko seinale hori, ebakidura frekuentzia denean 10, balio gabetzen da bide hau. Eskati du diotea ariketan, hau baino gehiago balio gabetzea. Orduen betetzen ari geha. Ok. Ia, orain, 4. Hauek, ariketa hauek grabatuta ditut eta jarri izkizuet lehenguneko egin dituen lista horretan. Eta, bueno, hau ere beste ariketa potolo bat, dena kontuan hartzen duena, horrelaxe egiten dena, orduen utziko dizuet zuek ikasteko bideo jatik, bale? Egite ezagun, aztertu ezagun hau. Esaten digute, seinale hau daukagu. Zer egin dezakegu, eta nola? Zehaztu zer egin dezakegun, zaratatxo hori balio gabetzeko, ahalik eta gehiena. Zartu erdute. Argi da, filtro batera erabili beharko dugula. Baina ze filtro, eta zergatik, eta ze bakidura frekuentziakoa. Orain arte ariketetan esaten digute sensoraren seinalearen abiadura da ez dakitzen bat. Orain grafika bat eman digute. Baina grafikoki ikusi dezakegu abiadura hau, ez? Bera, seinale motel honen periodo bat daukagu hemen. Hemen dikonutza, periodo bat daukagu. Hemen dikonutza 0,005, ordene periodo osoa izango zen 0,0 bat, ez? 0,0 bat. Periodoa izango zen segundo. Ez? Frekuentzia, seinale horren frekuentzia, periodo horren inbertsoa, hau izan behar da, 100 hertzio, ez? Orduan, bueno, grafikoki, seinale motel hau, ez dela horren motela, 100 hertziokoa dela, 100 hertziokoa da. Eta orain, neurtu dezakegu seinale azkar horren frekuentziare, bai? Begira. Hemen, 0,00 bat. Bai, ez, ondo egin du. Bai, 0,00 batzean ditugu bat, bi, hiru, lau periodo. Osa, que periodoa, seinale azkar horren periodoa, hemi, jarri dut, da 0,00 bat, zati lau, ez? Ondo egin badut, segundo. Ez? Uste dut. Hau, zati lau, da? Bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, eta lau, bai. 0,0 bat, zati lau. Orduan frekuentzia, seinale horren frekuentzia, izango zen, lau, zati 0,00 bat. Egitzen bada, lau mila. Lau mila. Bai ez? Bai. Lau kilo, ez begira. Ariketa honetan ez digute ematen datuak, baina atera ditugu. Seinalearen frekuentzia, interferentziarena. Zer egin beharko dugu berriz hemen gauzak egiteko? Egin hau, zuek jarri hau, sartu gauzak onutza,
Ehun herzio. Seinale motela, ehun herzio kasu honetan. Seinale azkarra, 4.000 herzio. Filtroa nola diseinatzen da? Ebakidura frekuentzia, hau, 10 aldiz hau egiten dugu. 10 aldiz hau. 1000. Hortxe hartuko genuke ebakidura frekuentzia. Eta erantzuna izan behar da, horrelaxe. Kasu honetan, 4.000 hori ez dago oso urrun hemendik. Irabazpena, horren irabazpena izan behar da. Irabazpena bat jartzen baldin badugu, 1000. Zati 4.000, 0,25. Ja! Orduan, filtroa horrela detxe diseinatzen badegu, eta sartzen badegu seinale hori filtro hortara, hau bakarrik laurden bat txikitu behar zaigu. Bueno, txikitzen nahi geha, beste hau pasatu behar da igual, baina hau bakarrik laurden bat. Orduen, esan dezakegu, jode, igual hori gutxi da. Erabili dezakegun bigarren ordenako filtro bat. 4.000an irabazpena izateko bat bider fs zati frekuentzia, berbi, eta igual hau zenbaki txikiagoa izan behar da, 0,25 berbi, 0,062 bost, 0,... Bost. Bueno, zati 10 baino gehiago gabiltza txikitzen. Hori erantzun dezakegu. Lehen ordenako filtro bat diseinatzen badegu hori bale gabetzeko, bakarrik zati 4 egin dezakegu. Bigarren ordenako hartzen badegu, pues zati 10 baino gehiago, zati 10, zango da 0 bat. Eta jarraitu dezakegu, 3. ordenakoa jarrita. Zer, 3. ordenakoa irabazpena izango zen. 1000, zati 4.000, berriro, igual, ja, kuriositatez, 0,25, berriro, 0,0 bat bost, 0,0, hola, xego zerbait, bueno, askoz gehiago, ia, bai, vale, seinale motela, 100 herzia atera zait, ondo egin badut, Seinale motel hau neurtu du bere frekuentzia periodoa neurtzen, eta gero frekuentzia atera, eta orduen periodoa, ja, ondo egin dudan. Hau da, 0,00 bost. Periodo osoa da, hori bi aldiz, 0,0 bat, ez? 0,0 bat. Osea, periodoa 0,0 bat segundo. Frekuentzia da horren inbertsoa 100. Orduen, seinale motela dago hemen, 100. Horrein arte zan herzio bat, bi herzio, 100. Filtroak diseinatzerakoan hartu behar dugu ebakidura frekuentzia 10 aldiz hau. Zeren, fasea hasten zaila aldatzen hemendik aurrera. Hemendik aurrera hasten da fasea aldatzen. Ebakidura frekuentzia txikiago egiten badegu, filtroaren irteeran izan behar dugu seinale hori baina desfasatuta ere bai. Beraz, irizpide bezala ebakidura frekuentzia 10 aldiz hau, beti. Osa, zure FS max. Hementxe, hau erabili dut. Eta horrela egin behar ditugu ariketan, bale? Venga, azkeneko eta ja bukatzen dugu. Azkar egingo dut, zeren hor daukazue eginda. Baina, teoria bezala ikusteko, ia, berriz ere, ia. Vibraciones de no que se qué, sensore bat. Rango de frecuencias de interés, sensorea, gehienez, 20 herzio. Motelago joan daiteke, osea, 0 herzioetan egon daiteke sensore hori aldatu gabe. Baina, FS max, 20 herzio. 20 herzio. Kasu honetan, 20. Deno 1, deno bat. Vale. Hay robots, electrónicos de potencia, y se han observado interferencias a 10 kilohercios superiores.
Frekuentzia altuak, frekuentzia bajoak, filtro bat behar dugu, beti bezala. Filtro bat nahi dugu. Baina, orain eskatzen digute, filtroak ere amplifikatzea seinale motelak. Ez bakarrik filtratzea, ere eskatzen digute, sensorea 10 aldiz gehiago amplifikatzea ere eskatzen digute. Orain, filtro aktibo bat eskatzen digute. 10 hori da, hauxe. Filtro aktibo bat, amplifikatzea. Gauza da, amplifikatzen badegu seinale motelak bestea ere bai amplifikatu behar dugula. Orden kontuan izango dugu formula, baina, bueno, lasai. Nahi dugu una ganancia inferior a 0,05 a estas frecuencias de interferencia. Betikoa. Ia, ze filtro egin dezakegu. Betikoa, jarri ditzagun, hau, no, F. Azuk ere horrela segin, hori, irabazpena. Orain, frekuentzia motelak hemen, 20 hertzio. Eta frekuentzia altuak 10 kilohertziotan. Hemen digora. 10 kilohertzio. Jazta, baditugu, bi seinale motak, eta hemen diseinatu dugu filtroa beti bezala. Ze bakidura frekuentzia jarri behar digu orain? Filtroari. Arreun, bai. Minezket. Jazta, gehiago pentsatu gabe. Filtro bat hemen, 200. FC, 10 aldiz seinale hau. FS, 200 hertzio. Ordene R eta Z aukeratu dezakegu hien arabera. Diseinatuta. Baina konfirmatu dezagun, hasi benaiz lehen ordeneko batekin, Konfirmatu dezagun, erantzuna izango zen gutxi gora bera hause. 200 hertziotik astu da egisten. Konfirmatu dezagun, irabazpena puntu horretan betetzen duela eskatzen digutena. Itxoin, gaizki egin dut. Erantzun hau izango zen, irabazpena baldin bada 0. Baina, GDC bat sartu diogu, irabazpena. Orduen erantzuna, nahiz eta nik hau marraztu izan behar dugu, bera, biak jarriko ditut. Hemen. Hau 10. Orduen erantzuna da hauxe. Hauxe da. Amplifikador horrek amplifikatzen du dena. Orduen irabazpena hauxe izan behar da. Hautxe jartzatu parentesi tartean, ekibokatu nahi zelako, baina balio du ulertzeko gauzak ere, bai? RZ-ren erantzuna hauxe, baina irabazpenarekin tak. Hemen. Bale, zer behar dugu? Seinale hauek balio gabetzea ez dakizen bat. Bost, kalkulatu ezagunia. Hau, da. Formula da GDC bide RFC zati F. GDC orain 10. Zen amplifikatzen gaude dena. Ebakidura frekuentzia 200, irizpide bezala, eta zati 10.000. Hoi da irabazpena puntu horretan filtro honekin. Eta hori 2.000 zati 10.000. Ez dakit. 0,2. Hau da 0,2. Filtro honek, horrelaxe diseinatuta, egoera honetan, amplifikatzen du bidera seinale hauek, eta hau balio gabetzen du bider 0,2. Nahiko ondo, ez? Zati bost egiten ditu seinale hauek, zati bost ez da asko, Zen gainera eskatu digute gehiago balio gabetzea. Lehen ordenakoarekin ez gara legatzen balio baino txikiago, balio batera. Orduen, ez da nahiko. Hau da, 0,05 baina altuagoa beraz, not ok. Ez duen balioko, lehen ordenako horrek ez duen balioko. Orduen esango genuke, venga, bigarren ordeneko bat erabili behar dut. Hor jarri dizuen zirkuito hori. Ebakidura frekuentzia jarraitzen dugu izaten hau. Bere erantzuna izan behar da, horrelaxe eta hemendik malda handiago bat. Eta kalkulatu ezagun orain 10 kilohertzio horren irabazpena hemen, zen baden, irabazpena GDC 10. Ebakidura frekuentzia 200. Zati 10.000, berbi. Ia zen bat ateratzen den hori. Osea, berbi,
Ui, txin. Berreun. Gaizki egin dut hau, ez? Ez, bai. Bitxin. Berreun. Zati 10.000. 0,02 berbi. Ai, berbi egiten dit 10.000-ari. Berdin hau. Zaren, berbi. Zer, biden 10. 0,004. Bigarren ordenako filtro honek balio gabetzen du bider hori. Dala, eskatzen digutena, baino asko txikiagoa, beraz, honek beteko zuen eskatzen dutena. Haure, azterketako aldera izango zen. Eskatzen digute marraztea amplitudeak, marraztea fasea ere bai, kasunetan fasea izango zen 180 arte jaitsiten dela, honena. Vale, orduen, ariketa hauek eginda ditut hor YouTubeen eta jarri dizkizuet beste jakin batera. Parzialera sartzen dira bakarrik orain artera, hau dira hor geratuko zizkizue. Eta orduen, venga, atxeden txiki bat, eta gero proiektuarekin. Erakutsi zaidazu ez zertan zer kalkulak egin dituzen, edo nola zabiltzaten. Kick-off proiektu egiteko.